Itziar Berriozabalgoitia egurenaz, ingenieri industrialanaz eta Azterlaneko konformazio teknologia saileko ikertzaile gisa lan egiten dut. Metalurgian eta metalen eraldaketa prozesuetan berezitako zentro teknologikoa garenez, gure departamentuaren helburu nagusietariko bat metalezko piezen fabrikazio prozesuak ahalik eta efizientenak izan daitezen lortzea da. Horrekin batera, metalezko piezen ezaugarriak bermatzea bilatzen dugu, funtzionamenduan izango duten portaera eta errendimendua ziurtatzeko. Forjaketa bidezko fabrikazio prozesuetan, tratamentu termikoa funtsezkoa da piezen propietate mekanikoak eta mikroestrukturak kontrolatzen baititu. Tratamendu termiko hauek energia kontsumo handia izaten dute. Gure lantaldean, metodologia berritzaile bat garatu dugu azken tratamendu termiko hori zuzenean egiteko. Hau da, pieza forjatu berriak oraindik bero daudela egitea ahalbideratzen duena. Metodologia hau aplikatzeko lehenengo eta behin piezaren geometriaren eta materialaren azterketa egiten dugu, zuzeneko tratamendu termikoaren parametro optimoak zehazteko. Horretarako, materialaren eredu digitalak eta tenplaketa dilatometria erabiltzen ditugu. Tratamendu termikoaren biki digitalarekin batera software multifizikoa erabilita. Azterketa honetan, oinarrituta rebabakendu ostean, oste azkar bat aplikatuko zaie piezei, esaterako piezak medio espezifiko batean murgilduta, aurrez definitutako temperatura zehatz batera jaitsi arte. Temperatura hori lortutakoan, oraindik bero daudela, labean sartuko dira, tratamendu isotermiko bat egiteko. Sistema honi esker, aurrezpen esanguratsua lortzen da. Pieza bakoitzaren fabrikazio energia kontsumoa 10%-tik gora jaisten da. Prozesua ere azkarragoa da, eta era nabarmenean gutxitzen dira baita ere entrega epeak, lan logistikoak, biltegiko okupazioa eta abar. Metodologia honen hasia elkartek programa baten baitan eren genuen, eta gaur egun forjaketarako bideratzen dugun arren beste esparru batzuetan erabil daiteke. Adibidez, galdatutako piezak beroan desmoldeatzean, labeak kargatzean edo austenperin bezalako prozesuetan.